Geratu gabe, azken bolada hontan, batetik bestera, bestetik batera, harria bizkar gainera bildu nahian. Bai, alde mitjartzen nola ibili nahi izateu. Eta, bueno, udagaraien naiz gehiagik ibili, eta gero ja bukaeran, tokatu zaizkit, hor kilometro desentin beharra, astebururo, eta hola zibilik. Besteak beste, Inaxio, non izan zara zu erakustaldiak eta egiten, duela egun batzuk? Bai, aurten tokatu zait Peñiskola ingurura. Peñiskola? Bai, Murtzia joan behar izan dute bai. Badajozene bai, eta berriz Castellón inguru, Balentzi ingurura bueltatu beharra. Azkenen, deitzen duen lekurako presto etengagu, eta hartu furgoneta, eta tira. Handik deitzen dizute, harria jasotzera joateko, ez da? Bai. Azkenen, lehengurten hormigeron ateatze horrek, edo, jende askok ikusizun, eta udaletxeetan, zerbait berrien nahi dutela dola, eta beraien jaietako programan, tartetxo bat, probatu, eta ongi erantzun. Ohituta gaude horretara, baina jendeak ze reakzio izaten du. Super exotikoa izango zea, Inaxio. Bueno, azkenen, jendek harria hundi ikusi nahi hori ez, ni erakustaldira joaten naiz, baskula digital bat ematen dut, ez harri jaso bakarrik baizik eta saiatzen zara esplikatzen gure kirol minoritario hau, nola saiatzen gauzeko ongiten, harri plazan pixatzen dela errekor saiakera baten, reglamentun berri eman, ez joan da harri jaso bakarrik baizik eta, gauze ongiten saiatu, eta, jende gustatzen zaio. Zuke erabaki duzu edo aukeratu duzu harri jasotzaile izatea, edo ja emanda etorri zaizu hori? Bueno, esan diteke, ez 5 urtekin da neone aukeratu gabe aten ingurun, amangintzien txaleko txuri bat, gerriko gorri bat, nola bat zen estampa hori ez. Gero ja 12 urtekin, batek esan ziren, bideontatik zaitu nahi badozo, pesak sartu behar due, landu in behar da, eta harria hundin saiakera bat ez da momentaneoa 2 urtekoa ez. Oso atzetik hasita, jakin behar da, oso onartu eki behar duzu bide luze bat dela, sakrifizio asko eskatzen duna, dedikazio asko, eta lesioak bai hoten diet artetik, hor 300ekoa ikusi duna, oaina ikusita barran amoitzu zazkit, atzea erortze horrek, oainiken erentzi dauket ez, beti berdintzeko puntu hortan bildur hori dauket, 300 pasatak gero 303 hankautxinun, entrenatzen nitzela, eta horre... Harria hanka gainera erorita? Ez harri hanka gainera, harri botatzekoan, harri hori gero botalekutik ene ustekoan, posture txar bat inion hankari, nun hola golpeik hartu, baina hanka kanpora irikin nun, da plak peronea hartu nun. Eta, erakustaldi baten 250 bai, baskulatik ez dena nitzala apurtu baskula, eta hanka gainera hori eta, alde politik bat jo, baina... Arriskuak ere bai, eh? Bai, karrozeriri paliza ematen dio harria hundik, eta hori denak erazo gara die. Nolakoa izaten da, zure entrenamentua, Inaxio? Udagaraien iken da, saiatzen za mantenimentu ediken, aurtengo udan ez hainbeste, baina 270 kilo arte erabiltzen saiatu nahi zudan, horrek bai ekarra iterentzi pixkoat, tendon rotulean noan tendin irizekin urtebete pasan abil, eta orduan udagaraien txikioa ebilio eta urten, baina inbiarra dozu ere bai pesakin mantenimentu bat. Gero jan egun, urritik aurrea, azten naiz eurren, errekor saiakera hori mejoratzeko, eta rutina total bat, astelenetik larun batera, iandea libratzen dut, eta pesakin, azten bitan harrie, eta inguru hortan ibili, dedikazio kristo. Erabatekoarekin. Egia da, herri kirolak markak egitea, baino asko ere gehiago dela. Baina, markei buruz eta ari garela, zu batez ere ezaguna zara, bereziki esango dugu, 300eko klub hortara pasa zinelako, ez da? Ez dakit hori xeten zure markarik kutunena edo... Bai, azkenen nik umetatik oso sartu edo, eta harria hundi noi, txikitatik hasi nitzenetiken oizen garbin ere bidea, eta, karo, momentu txarrak, gerrikatako arazoak, belaunek, orduan geldiunek inberra ditozo, baina gorputza errekuperatzen den bezala esken nahi gabe eskatu iten baitit. Udagaraien esan duna, belauneko arazokin 270 eman gabe, eta momentu ez zutan lotsatuten egin naiz, ez? 200 eta 250, eta 270 etxen utzitan ni etorren naiz, honea, ez? Ja ongi xamar naunen, dauket nire ADN-en esan dezago barrenen sartu, eta gorputzek permititzen edien arte, hortxe zaitu got. Zu ere gogoratuko zara, noski, 2013, otsailak 10. Azkenean lortu zuen. Mira, venga Inaxio, vértidi, Inaxio, bola de hombre. Zer sentitzen duzu orain irudi hauek eta ikusitakoan, oraindik ere bildurrak etortzen zaizkizu atzera etorriko zaizun edo? Prozesia handi izaten daulako saiakera baten, ez? Gero izaten da bai, alegineko egune dago, egun hortan lantxatu behar dozo, eta lortu nahi dozo epailek esku altxatzea, ez? Baleko jasoaldi hori. Baina barrenen egitan lortu nahi dozona da entrenamentu hobena eman zinuneko jasoaldi hori.
eta oso zaila da erreko saiakera baten entrenamentu honen ateatzea plazan, ez? Orduan nola hor gaina ikusten da berdin dut oso azkar bota nun, aldi beretik dago ezan morrue, baino esku guatuzun epailek baleko mantzun da, orduan poza ere bai. Epaileak esan behar du, bai oez. Bestela ez du balio. Hoi gaina saiatzen naiz erakustaldi guztietan azaltzen, herri kiroletan dauzkagu akta bat, reglamentu bat, epaile daude plazan, harri hori plazan pixatuzun epailek beak emandako baskulan, eta zuk seitzen dozo zure rutina, egitea jozu harriri, epailek ematen do txisto jotzen do 5 minutuko denbora bat daukezo, lehenengoan oso gaizki atatzen bat ez igual irristatu bota dezakezo utzi, eta 5 minutuin barrenen bizkarren berdindu behar dozo. Erreglamentun ez doi hartzen harri hori bizkarren gelditu behar denik, baina bai egiten do aipamen bat berdindu eta gero botatzekoan nolabait erakutsi behar dozo zuk bota dozola eta ez harri dominatu zaitola. Orduan horregatik igual harri botat askotan kirolarik ekilibrio galtzen dunen, izaten die matiz horiek ez da, nabardura horiek. Horregatik, hori denak epaile kontrolatzen du, eta gero publikotiken segun ze puntutatik ikusi oso itxusi gelditzen da, baina epaile horretik jazten bi aldetan, eta berak esku altxatzen malin bado, jazta. Eta lau laguni eman dizu epaileak balekotzat jaso aldi hori. Munduan, lau harri jasotzen dilek soilik lortu dutelako, 300 kiloko harri hori jasotzea. Begira, lehenena, Iñaki Perurena, aita. 87. Hori da. Mieltxo Saralegi leitzarrago ere. Baitare. Hirugarrena Iñaki Otagi Gibitegi, hau goiazkoa, eta azkena zu. Eta lautik 3 leitzarrak. Hoi kasualidadea... Kasualidadea da? Balitz adibidez, kirol bat, esan dezagun, 150 harri jasotzaileek lortu du 300 mugoi pasatzea eta 3 die leitzakoak, 3.000 biztan ez ditun herri batekoak. Bueno, bale. Baina lau bakarrik izan 300 lortu denak eta 3 leitzakoak izatea, hori harrigarri da, ez? Baitare esan behar da, tarte hortan urte asko joan dila, ez? 3 harri jasotzaileoik aurreko mendeko kontu die, eta 2000-etik aurrera bani bakarrik nabil, urte asko pasatu die, baina datu oso berezi da, bai. Eta 300-etatik 2 etxe batekoak, HSM-ek, baina, bueno. Hola tokatu da, bai. Etxeko haragia izango da, edo? Nik uste kaska horkerik asko ikusteko dula. Haragia eta ezurra. Kaska horretiken horre esan duna. Olako lorpen bat ez da iken 2-3 hilabete entrenatuta, ez? Azkenen urtetako sakrifizioa, eta segi, eta eutxi, eta arazoak eta daudenen, rekuperatuko naiz, da berriz etorriko da garaie, eta ez etxi, eta hor gauza asko daude.